Korte Zubitarrek herriko jaiak ospatuko dituzte datorren egunotan. Santiago Apostol jaiak iritsi baitira beste urte batez. Aurtengo egitarauari dagokionez, uztailaren 21, larun batean, gure Arbasoen Herria Kultur Elkarteak 13. Korte Zubiko martxa antolatu du, non parte hartzaileek bi ibilbideren artean aukeratu ahal izango duten. Batetik, ibilbide luzea egingo da, 25 kilometrotakoa, eta irtera goizeko 8:30 izango du. Bestetik, ibilbide laburra dago, 10 kilometrokoa, eta irterarako hitzordua goizeko 10:30 jarri dute. Ostean, herri baskaria egingo da, eta musika ere ez da faltako eingo taldearekin. Martxan parte hartu nahi dutenek 8 euro ordaindu beharko dute aldez aurretik izena eman eskero. Egunean bertan apuntatzen direnek ordea 10 euro ordaindu beharko dute. Baskarian izena eman nahi dutenek berriz 15 euro ordaindu beharko dute. Eta martxan zein baskarian izena ematen dutenek ordea 20 euro. Uztailaren 25ean, Santiago Apostol egunean, mezaren ondoren makaioa eta piperra dastatzeko aukera izango dute Korte Zubira aurreratzen direnek. Eta arratsaldean berriz, umeen antzerkia izango da 6:30, eta ondoren, bitxarekin gozatu ahal izango dute. Urreko egunean, uztailaren 26ean, goizeko 11:30 mezaren ondoren 11:00 prestatuko da. Eta arratsaldean berriz, gizon probak antolatu dituzte 7:00 aurrera. 8:30 Kike Biguriren bakarrizketa entzuteko aukera ere izango da. Ostiralean, kirola eta musika izango dira protagonistak. Izan ere, arratsaldeko 6etan, futbito eta saskibaloi txapelketak izango baitira. 7:30 Saiborrek izango du giroa berotzeko ardura. Eta 9:00 eta 4:00 gizon probak izango dira probalekuan. Jaiei amaiera emateko larun batean, uztailaren 28ean, ekin eskupilota taldeko umeen partiduak ikusteko aukera izango da frontoian. Banakako partidari dagokionez, Ekain Aranaz, Eneko Lejartzaren aurka arituko da. Eta Binakakoan, Amaia Sarrabeitia eta Olatz Beitiak, Aimar Urza eta Aimar Goitiaren aurka jokatuko dute. Ordu bata eta 4:00 Korte Zubiko umeen euskaldantzak ikusi ahal izango dira, eta ostean herri kirolak izango dira. Kirola egin ondoren, indarrak hartzeko herri baskaria antolatu dute. Honetarako, izena eman behar da uztailaren 23 baino lehen udaletxean bertan. Eta nagusiek 15 euro ordaindu beharko dute. 7 eta 16 urtera arteko aurrentzako prezioa 5 eurokoa izango da. Eta 6 urtetik beherakoek zein 75 urtetik gorakoek doainik bazkaldu ahal izango dute. Arratsaldean, umeen jolasez gain, mariatxiak izango dira. Eta ostean, txokolatearekin bukatuko dira urtengo Santiago Apostol jaiak Korte Zubin.